Emakumen indarkeriari aurre egiteko AgreStop ErasStop aplikazioari lotutako gailu berri baten aurkezpena egin du gaur Iruñeko udalak. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren karietara Berriozarreko udalak berdintasun politikekin duen konpromezua berrestuko eta indarkeria matxistaren aurrean duen jarrera adierazteko elkartaratzea egin du gaur eguerdian Eguzki plazan. Gastu publikori etekin hobea ateratzeko eta hiritarrek horrela gehiago nabaritzeko kontratazio publiko sozialki arduratsuaren estrategiaren aurkezpena egin du Iruñako udalak. Lehia zuzendaritzak zigor espedientea ireki die garraio sektoreko elkarte bati eta 39 enpresari lehiaren aurkako jardunbideengatik. Lehiaren aurkako ustezko jardunbideak ikertzen ari da Nafarroko eskola garraioaren zerbitzuko lizitazio publikoetan. Nafarroko gobernuak gomendatzen du prezioak eta itzultze politikak konparatzea prezio berezien egunetan. Konsumoak dio, promozioak erosketak aurreratzeko aukera ona izan daitezkela, baina gehiegi erostea, saihestea iradokitu. Ikusi ditzagun azaroaren 23ko titularrak. Gaur Iruñeko udalak emakumeen indarkeriari aurre egiteko AgreStop ErasStop aplikazioari lotutako gailu berri baten aurkezpena egin du. Dakizuenez, igandean azaroaren 25ean violentzia matxistaren kontrako nazioarteko eguna dela eta gaur egun genero indarkeriaren biktima diran Iruñeko emakumeek udaltzaingoaren babes neurri berri bat izango dute. Emakumeenganako eraso sexistak ekiditzeko AgreStop ErasStop aplikazioa martxan jarriko du indarrean urtarriletik aurrera Iruñeko udalak. Honen bidez, emakumeek udaltzaingoari abisua bidaltzeko aukera izango dute arrisku egoera batean sentitzen direnean. Izan ere, botoi bat sakatzearekin nahikoa izango da koordinazio zentroa abisatzeko. Telefono deirik egin gabe. Aplikazioa App Store bidez deskargatu daiteke jadanik. Aplikazioak funtziona dezan, datu personalak sartu behar dira interesdunaren telefono mugikorra geolokalizatzeko. Botoi bat sakatuz, abisuak udaltzaingoren koordinazioko zentroan zuzenean jasoko dira, ez dago deitu beharrik. Aplikazioaren bitartez berehala abisatzen da eta udaltzaingoren esku hartzea modu automatikoan jartzen da bian, mugikorrak erakusten duen lekura joateko. Horixe da aplikazionen balioetako bat, berehalako abisua deirik egin gabe. Horrela, erasoa jasaten ari den personak erraxago eman dezake abisua. Aplikazionek 3 funtzionaltasun dauzka. Eraso bat jasaten ari naiz larrialdietako botoia da. Botoi hori sakatzen duenak berehalako seinale bat bidaliko dio udaltzaingoari. Bere geolokalizazioarekin. Horri eskerra agenteak laguntza ematera joan ahal izango dira azkar. Bestetik salatu eraso bat edozein indarkeria ekintza ikusten duenak salatu egin dezake, aukera horrekin alerta bat bidaliko zaio, poliziari hark esku har dezan alerta horretan erasoaren kokapena geolokalizatzen da. Etorri nirekin aldez aurretik norbere kontaktuetan adierazi behar da nor izango den laguntzailea. Erabiltzailea etxera doan bitartean laguntzailea mapa virtual batean ikusiko ditu haren urratsak. Uneren batean erabiltzailea bidetik aldendu edo ez duela aurrera egiten ikusten badu, laguntzaileak udaltzaingoari dei diezaioke. MR System enpresak garatu du, bere ibilbide luzean garapeneko proiektu askotan parte hartu du eta beti egonda merkatuan dauden teknologietako abanguardian. Aplikazio honen gainean informazio zabala eman dute gaur goizean Itziar Gomez, segurtasun eta elkarbizitza zinegotzi delegatua eta arloko zuzendaria Xabier Ibañezek. Baitere, MR System enpresa kudeatzailea Mikel Goñi. Auzo periferikoak askotan erdigunetik urrun daude. Eta egunez, paseo luze bat izaten dena, gabez, arriskutsua izan daiteke. Batez ere, emakumeen kasua. Agresio sexista bat jasan dezaketelako. Hori ekiditzeko helburuarekin, udaletzeak mugikor aplikazio bat sortu du. ErasStop aplikazioa. Aplikazio honen bitartez, erabiltzaileak 3 botoi izango ditu. Eraso bat jasaten ari naiz botoiak, segituan poliziari zure kokapena bidaltzen dio. Salatu erasoa botoiak, agresio baten lekuko bazara, SOS deien larrialdietako zerbitzuekin harremanetan jartzen dizu. Eta azkenik lagundu nazazu botoia. Botoi honen bitartez, zure etzera bueltarako bidea, lagun baten telefonoan ager daiteke.
Holan, mugimendu arraroen bat ikusten badu, poliziari deitu edo zure laguntzera joan daiteke. Emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren karietara, azaroaren 25ean ospatuko dena, Berriozarko udalak berdintasun politikekin duen konpromesua berresteko eta indarkeria matxistaren aurrean duen jarrera adierazteko ere, elkarretaratzea edo topaketa egin du gaur Euskal Herria plazan, eguerdian izan da. Emakumeen kontrako indarkeria dela medio hil dituzten emakumeak zenbatzea ohiko bihurtu da. Datu kuantitatiboak edukitzea lorpena izan zen. Arazoaren larritasuna neurtzeko bide eman baitzuen eta hartara arazoa desagerrarazteko politikak diseinatu eta baliabideak bideratzeko. Eta amaigabearekin ohitua garela dirudi, are, sobera ohituak, ematen baitu jada ohikoa dela guretzat ia egunero gizon batek emakume bat hiltzea. Ia egunero izaten dugu erasotuak, mehatxatuak diren emakumeen berri beren askatasuna mugaturik ikusi eta beldurrez bizitzera kondenatuak direnena. Lehiaren aurkako jardunbideak leporatuz, lehia zuzendaritzak zigor espedientea ireki die garraio sektoreko elkarte bati eta 39 enpresei. Nafarroko gobernuko lehia zuzendaritzak zigor espedientea ireki die garraioaren sektoreko elkarte bati eta 39 enpresari. Nafarroko eskola garraioaren zerbitzuko lizitazio publikoetan izandako lehiaren aurkako ustezko jardunbideengatik. Espedientearen irekiera ikertuei eman zaie ezagutzera dagoeneko. Informazio erreserbatu horren ondorioz lehia zuzendaritzak lehiari buruzko araudian debekatuta dauden jokabiden arrazoizko zantzuak egiaztatu ahal izan ditu eta ostegun honetan ikertuei zigor espedientearen irekiaren berri eman eta lehiaren defensari buruzko lehiaren 43. artikuluaren arabera zurtziaz eta isilpekotasunez jokatzera behartuta daudela gogoratu die. Bete behar honek ikerketa prozesuan naiz zigor espedientearen ebazpena babestea du helburu. Espedientearen irekierak ez du aurretiaz baldintzatzen ikerketaren bukaerako emaitza. Orain 18 hilabeteko gehienezko epea ireki da. Nafarroko lehia zuzendaritzak zigor espedientea bideratu eta merkatuen eta lehiaren batzorde nazionalak horren gaineko ebazpena eman dezan. Zigor espedientea honako merkataritza sozietate hauek dagokie: Laburundesa, Labaztanesa, Leizaran, Mariezkurren, Hermanos, Zeferino, Apezetxea eta semeak,
Autobuses Gurmindo, Autobuses La Tasa, Autobuses Parra, Autobuses Urederra, La Estellesa, Riojana de Autocares, Automóviles Río Alama, Autobuses Jiménez, Alberto Elcarte, Autobuses Litago, Autobuses Gurrea Hermanos, Autobuses Oyoki, Autocares María José, Falces, Autobuses Sánchez, La Tafallesa, Atíbar, Autobuses La Pamplonesa, Autobuses Río Erati, Autocares Albizua, Autocares Félix Gastón, Autocares Oroz, Autocares Oyarzun Oroz, La Mugiroarra, Autocares Ibargoiti, Autocares Peche, Fonseca Bus, Limutaxi, La Veloz Sangüesina, Autobuses La Estellesa, Autobuses y Garajes Bariain, Logroza, Autobuses Pamplona Madrid, Compañía Navarra de Autobuses eta Eugenio Diez. Gainera, espedienteak errepide bidezko garraio eta logistikako enpresarien Nafarroko elkartearen anet jokabide ikertuko du, lehiari buruzko arau hauste honi dagokionez. 10 parking berri 500 plazekin zabalduko ditu datozen 2 urteotan Iruñako udalak. Estaliak eta vigilantziarekin izanen dira. Bertan ere txirrindula elektrikoa alokatzeko sistema berria izanen da. Horregatik atzo gauetik bertan eten egindu udalak enebizi zerbitzua, porrot egindu sistema honek. Hirian bizikletak gehiago erabili daitezen beharrezkoak dira azpiegitura prestatzea. Zentzu horretan lanean ari da Iruñako udala. Kaleak prestatu, hirirako sarbideak hobetuz, eta hori dela eta atzo aurkeztu duten moduan aparkatzeko toki berriak prestatuz. Sare estali eta bigilatua zabalduko du Iruñako udalak. 10 parking guztira 500 plaza. Ordainpekoak izanen dira 2 euro eskais hilabetero edota 10 zentimo orduko tarifarekin. Parkin hauetan norberak bere bizikleta aparkatzeko aukera egotziaz gain alokairuzko bizikleta sistema berria egonen da ere. Atzo gauean bertan etengo du udalak bizi sistema zarra ez du funtzionatu, bizikletak hartzeko toki gutxi zeuden eta gainera egun kalean ziren txirrindulen erdiak matxurak zituzten. Zerbitzuen erabiltzaileekin harremanetan jarriko da udala sistema berria pasatu daitezen erraisteko. Abendutik aintzinera bizikleta elektrikoen alokairu zerbitzu egonen da Iruñako auzo guztietan. 20 alokairu puntu jarri nahi ditu udalak. Gaur goizean zeroan lainotsu mantendu da, euri egingo du. Eguerdi aldera atertuz joango da eta arratsaldean eguzkitsu geratuko da. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Larun batean hodei arteak erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin hego haizea ibiliko da. Azken ordutan lainoak ostartei gailenduko zaizkie eta haizea indartu egingo da. Euria egin lezake orduan. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Igande goizean euria, arratsalderako hobekuntza, goizean zeroa oso lainotxo egongo da eta euri egingo du bereziki goizaldean eta goizan goiz. Eguerditik poliki-poliki atertuz joango da eta arratsalderako ostarteak irekiko dira. Mendebal osagaiko haize bizi ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogorrekin haizegunetan. Goizan indarra galduz eta ipar mendebaldetik finkatuz. Egunaren bukaerarako hego-mendebaldetik finkatuko da. Temperatura maximoak jaitsi egingo dira 10-15 gradu arteko maximoak. Emakumeen indarkeriari aurre egiteko AgreStop Eras Stop aplikazioari lotutako gailu berri baten aurkezpena egin du gaur Iruñako udalak. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren karietara Berriozarreko udalak berdintasun politikekin duen konpromezua berrestuko eta indarkeria matxistaren aurrean duen jarrera adierazteko elkartaratzea egin du gaur eguerdian Eguzki plazan. Gastu publikoari etekin hobea ateratzeko eta hiritarrek horrela gehiago nabaritzeko kontratazio publiko sozialki arduratsuaren estrategiaren aurkezpena egin du Iruñako udalak. Lehia zuzendaritzak zigor espedientea ireki die garraio sektoreko elkarte bati eta 39 enpresari lehiaren aurkako jardunbideengatik. Lehiaren aurkako ustezko jardunbideak ikertzen ari da Nafarroko eskola garraioaren zerbitzuko lizitazio publikoetan.
Nafarroko gobernuak gomendatzen du prezioak eta itzultze politikak konparatzea prezio berezien egunetan. Konsumoak dio, promozioak erosketak aurreratzeko aukera ona izan daitezkela, baina gehiegi erostea, saihestea iradoki du.